Bueno, balantzea gaurkoa, ez? Azkenean eura gehiago izan dira, uste dut aukerari garbienak eurak izan dituztela, eta bueno, uste dut jokoaren kontrola momentu askotan izan arren, ez dugu izan kontasunik euki, eta momentu batzutan arazoak izan ditugu atzekaldean be bai, eta bueno, ustez nahiz eta saiatu, eta nahiz eta bukaera arte saiatu berdinketa lortzen eta ez gara urruti egon, ez, lortzetik, baina uste dut orokorrean eurak aukerari garbienak eurak izan dituztela eta merezi eta irabazi dutela partidua.